Gaur, ondo dakigun bezala, Compains presidentearen hilketaren edo fusionamenduaren urteurren berdinean, urteurren egiten den egun berdinean, hortu esan da, Espainiar Estatuak maz auziperatzea, auziperatu du edo auziperatzera eraman du. Zergaitik, eta nik uste dut hori argi izan behar dela, galdetzea ahalbidatzea gaitik. Hau da, pertsonei, bere eritzia eskatzea ahalbidetzea gaitik. Gure ustez hor oso argia da, eta honek argi adierazten du, Espainiar Estatuak ez diola inungo errespeturik herrien ez iritzi eta ez borondateari. Azken finean, ez diola inungo errespeturik demokraziari. Gure ustez, Kataluniak egiten ari den bidea, eta Kataluniak orain arte egin duen bidea, egokia da. Egokia da, demokrazian oinarritzen delako, gizartearen borondatean oinarritzen delako. Gizartea pera delarik azkenen ibilbide horren muga bakarra. Guk bide horren egokitasuna aldarrikatzen dugu.